Presto magia eskola. Txoratzen nago asmatu ditudan karta magnetikoekin. Uau, prestokoak, bikainak zarete, jolas kartak asmatzen dituzue. Iraultzailea, txundituta nago. Bai, eta urrena zer asmatuko duzu, makiltxo magikoa? Bateko pikakain gustuko badituzu batu baiengana. Baina horretarako ona izan behar duzu. Mesedez, nien ez pailazo hauen modukoa, zuetako bat izan naiteke nahi badu. Zu? Bateko pikako aztia? Baiona. Frogatuko dizuet. Ez dut hau galdu nahi. Bateko pikak eskolako bintzen. Jaun Andrea gurgarriok, ikuste hartzaudetena magia hutsa da. Bakan! Hora! Eta, hori da dena? Hori da prestan irakatsi dizuetena? Itzela izan da, Vincent, oso ondo! Bueno, aspertu naiz, guazen! Zure lagun berrie jetzaie trukoa gustatu. Dagoeneko bazoazte? Bueno, ze iruditzen, onartzen nauzue? Oraindik ez! Lehenago ekarri Elisaren karta magnetikoak. Zer dela da? Noren diru zorroa da? Trumanena. Norbaiti esaten badiozu zeu izango zara errodun. Ara nor itzuli den? Zergatik ez zaude zure lagun berriekin? Bateko pikekin? Amaterroiekin? Ez dakite zer benetako magiaz. Bai, ez dut sinesten. Bikainak dira, Lisa. Lisa, ekarri dituzu nire kandelak? Ez guziz aztu zait, bana abila. Eman amabos minutu. Rufus! Zatoz, Rufus! Guazen zerbait jatera. Vincent? Rufus? Rufus? Baina nono te dago. Hor zaudeta! Ea, iritsi da ordua. Bai erraza. Dylan, trumoiko erotzen ari daan. Zoazea zer duen ikustera. Zertaz ari zara? Ni mezularia baino, naiz? Abisatzera etorri naiz. Baiolet, agertoki hau magia egiteko da. Meditatu beste nonbait. Pazientzia. Energia lurtar sendoa jasotzen ari naiz. Kartak emateko unea! Atean elkartuko gara, orain! Baina ez dut astirik izan! Kaixo, dena ondo, Truman? Ez dakit non utzi dudan diru zorroa. Hemen onbait egongo da, lagunduko dizut. Eta, kartak? Ia lortu ditut, deitu didazunean badakizu. Antza, ez zara txarra magian soilik. Gauerako lortuko ditut, benetan. Mugikorrak ez dira seguruak. Hobe da komunikatzeko, hau erabiltzea. Zure lagunek zurea dela usteko dute.
Ordu bete duzu karta magnetikoak lortzeko. Tik-tak, tik-tak. Galleta apurrez betetako kaxa batean aurkitu dut trumoi. Katua behar bezala elikatuko bazenuen luke alakorik egingo. Ene, tentsioak azten sentitzen ditut. Probatu meditazioa. Oh, utziko, 5 minuturako soilik. Bazatoz, Dylan? Hey, itzuri dazo! Gatoz! Ah, burutik jota zaude? Oh, tira, ondo zaude, ikasi lasaitzen. Lizaren kartak baina non daude? Lekua behar nuen eta gauza guztiak antzokian jarri ditut. Askida! Segurtasuna egiaztatu behar da argizarean. Baina lehenik objektu hauskor guztiak hemendik atera beharko dira. Tik-tak! 20 minutu geratzen dira. Gurasoek eman didate, temporizadore bat da. Eta gauza baliotxu guztiak hemendik atera behar ditugu. Lizak 1000 bider esan digu gauza bera. Norazo ez bere kartekin? Nesken gelara. Eta bai, badakit non dagoen, mil esker. Dylan, lagunduko beste fokuak begiratzen? Hortaz bazoaz zure lagun berrien gana? Oh, ez horixe, ni Rufus ateratzera noa. Hankak luzatu behar ditu. Rufus, ez atozona, tira! Oh, hemen zaude! Tatxan! Oh, primera Lisa, mil esker! Ezinezkoa etorkizuna ikustea kandela magikorik gabe. Hasi aurretik karta magnetikoen trukoa erakutsiko dizut. Vincentek zure gelara eraman ditu. Zer? Horrentxe irten da prestotik. Kiki, konzentratu! Norazoaz horrekin? Ez zaizu axola! Nola? Hauek baina, axola zaizkit! Ez! Berandu da! Elkartu gurekin mundu magikoaren atzeko kalean, eta harin! Begira, Lisa, handaude! Nire asmakizuna bateko pikako eman naizenien? Ez duzu ulertzen, Trumani diruzorroa ostu diote eta kartak... Uf, historioak! Ez da historio bat! Lapurretan euri leporatuko didate Lisaren kartak eraman ezean! Ondo da, Vincent! Tori! Zer? Lisa ezin duzu hori egin! Fidatu! Hemen daude! Fidagarria naiz! Zendu paretik, gabe! Eta diru zorroa nahi gabe kutxa batean sartu eta bota baduzu? Baliteke, hemen begiratuko dut badaz bada ere. Begira karta hoiei! Galdu zaizkidanen berdinak dira! Mauker zaude, gureak dira! Benetan? Lapurrak garelakoan! Benetan zeuenak badira, esan nola funtzionatzen duten? Ez dugu magia klaserik doan emango zuek bezalako amaterrentzat! Obe egiaztatzen badugu. Nireak diren aurkitzako modu erraz bat dago. Zatoz nigana kartatxo. Esan egia! Ai, baina, baina! Bai! Ezaguna zaizu, Truman? Bai, nire diru zorroa! Eta karta honek erruduna adierazten du. Zuen gurasoak pozik jarriko dira zuen balentriak entzutean.
Hau zurea dela uste dut. Mil esker. Azken finean ez da nire karta magnetikoak probatzeko modu txarra. Ez aztu neu gidatu ditudala bateko pikak trampara. Hortaz, azkenean dena neuri esker izan da. Bai, inork ez du aztuko egin duzuna. Baina Lizarekin ados ez pasaude, itzul zaite zure lagunen gana. Ea, lan egintzazu azkarrago, mugi! Ez, mil esker.